Bueno, izugarri esan da, ez. Azkenian atzo gauian bizi izan genuna, ba, jokalari batentzat, ba, lortu dereke dan kuota handixenetariko bada, senti horretan ba, oso pozik, ondik ere gaur uste este celebratzeko eta ospatzeko egun horietako badala, baina bueno, jakinda igandian beste partidua dakagula, ez. Ba bai, ez oso politxe izan zen, hasieratikan, anoetara heldu ginen momentu horretan, gero himnua entzun zen guztixa eta anoeta guztixa kantatzen ibili izan momentu horretan, eta gero ja bukaeran, ez da, desago horrekin jakinda grupuan gaudezela, eta gero ja buelta eman genunean, ba ikusita nola zaman jende guztixa altzauta, ba, futbolista batentzat betirako gelditzen dira rekordoetako bat izango, ez. Bai, handeko bat txip aldatzea tokatze jako ja bihartik aurrera, nik uste motiua bat itxugula aldatzeko, zera partidu oso politxu bat dakagu era aurretikan, igandian, Atletico Madrid baten kontra, etxian, badakigu jendia gurekin egon gola eta partidu politxe izango, hasi que nik uste atopera erten biharko gerala, zera egisesan Atletico Madrid ekipo oso nada eta momentu oso nien dagoz.